Cabretonen laburtxo ginen, laborze bete baino ez. Da gero, handik Belgikara. Belgikara, bai. Hori zelan egin zen duen Ligia? Trenean, bai. Da, abade horrekaz, ez da? Bai, baina gero, ni egon nintzen etxean, baina ni egon nintzen gero pensionado baten, Belgikan. 10 bete doan egira osanan. Eta orduan abadea beste batzu bat hori izan Irunekoa, beste abade bat Lemonakoa, baina Eibarren egoana, Tomate Uriarte, eta beste bat Arrobetzukoa, Don Eusaki Uriarte. 3 horrek egon ziren gurekin, gu egon ginen lekua. Da, han esan duzu pensionado baten. Hori zer da, pentsio moduko bat edo? Ez, kolegio oso barri bat, kolegio handi bat, eurek esaten dauzie, frantzesak esaten dauzie, pensionnat pour des jeunes hommes, jeunes filles, hola benza. Pensionatu eta baleko bat, non umeak bizitiran eta euren ikasketak egiten daben. Baina eurea oso ederra zen.